dut ulertzen hauena, eta niretzat, plazer bat da, ja nire arazo banak zuri kontatzea. Bai, kontatu bazai, Antxon, bai, 40ko hamarkadan gauzen danok, bai? zu hasieran, ni amaieran, baina hamarkada beran gauz. Hori da, arazoa, nik bete ditut 31 eta jendeak uste du 40 ditu, ala, irazki. 31 gauzat, benetan, Eta aurrekun esaten 40 urte danaga, oso gaztez, oso zondo. Ni broma egiten ni hasi, eta... Bueno, kontu eda, 40ko hamarkadan gauzenok... Ni aztapenean, zu bokaran... Ni amaieran, ja, bai, igartzen da, garriko minakot, garriko minaz nator. Orain, miluzeko musika entzun, eta zer da, auken du! Gaztetu! Gure lehiakidea! Maialen eta irati, maiz eta gaizka, Jose Marita Peru. Arazorik ez, Maialenek eta iratik, bigarren solairuan honek momentuz, bigarren solairuko erdialde horretan zauzi, Bai, adina mundiala. Zoi ere? Ez, gutxio. Gutxio, zer zabil, zurara zuek zeuretzat. Skinker eta iten dugu. Gero esan zer den eta nik ere ingo dut. Bueno, Maialen irati 6. saioa zuentzat, superveteranoen leku hartuta ja dagoeneko, ja ondo eutxita Maiari, 200 euro, momentuz. Diruz pixka justu gabiltzen. Bai, finaltxu bete edo falta, irati. Baina gazteak zarete. Bueno, biltzeko, eta esan dugu, biologia ikasketak eginda, lagun eginda, Bilbon pizukide, Maialen, neurozientziari buruzko doktoretza hori izan dugu. Alzheimerraren kontuak eta. Baina euskal dantzapeo egiten zuzela? Edo zer da, afizioa edo egiten zu edo talderen maten zabil? Ez, afizioa. Apuntau nintzen Bilbon eola, lagun batzukin, laborategiko lagun batzukin, apuntau ginen euskal dantzak ikastea. Horantxe horrela fandango bat abestuko banu? Irati... Erromeritako ikasi nahi zen, eta bueno. Bai, Baina, oso ondo? Eta ze taldetan, egon zaria, ikasten eta? Bilboko Bizkaia dantzarien... Oso ondo. Bai, Bizkaiko dantzarien biltzarran ikastaruetan eta. Ondo, irati orduan fandango bat, zakuek eta banatzen badu zen, fandango bat? Fandango bat. Finalera iritsizkero fandango bat bai? Bai. Bueno, finalera iritsi... Bai, porque igual... Bai. Vale. Bai, fandango! Ondo hasi gara, vale? Bale, oso goian hasi gara, haupa neskak, ongietorri. Maite eta gaizka gabon, ongietorri. Ondo? Ongietorri esan behar nuen. Baita ere, guri ere ongietorriak jasotzea guzen zaigun, oski. Zuek, 40ko hamarkada horretan ere murgildutan nola bait. Gerriko minbizka bat akaso, dirua jasotzea batik eta. Zerne, Zan daiteke. 1000 euro haitu irabazita. Bai? Ez dago txarto, Ez bat ere. Oso gustora. Oso gustora. Oso. Lehenengo saioa, bukaer arte, eta gainera 1000 eurorekin etxera, pozik. Zuek ospatzekotan, fandango baino maite, igerik eta artistiko pixka bat akaso? Baina urarik gabe, nola? Bueno, lortuko dugu, Benetan, maite? Bai, azaldu hori mesedez, duela gutxi hasita gainera. 3 urte daramat, bai, oso gustora, Iruñeko talde batean, hola gara emakume ez oso gazteak. Eta, nire kirola. Dantzan uretan dinot, akuarobik nire asko gustatzen da. Dantzan uretan edo sartzen burueta. Sartzen burua, bai. Sinkronizada ditzen zen lehen orain da igeriketa artistikoa. Olimpiar jogetan ikusten den hau. Horixe. Eta gero bat ateratzen aurretatik, fua! Bueno, gu oraindik horretarez gara itxi. Fua, da piztina. Baina, bai. Hori da ideia. Hori da proiektua epe luzera. Horixe, bai. Gaizkak ez dakize asmo dituen, 1000 euroiekin 3 Michelin izarreko jatetxe bat bizitatzea, ze oso zalea bentzara, gaizka? Bai, gastronomia oso zalea. Zer nahiago, kozinatu edo bizitatu? Biak. Zukaldatzen asko disfrutatzen dut. Espezialitatea, gaizka? Jaten ere. Espezialitatea... Asko izango dira, baina bat horrela? Bat horrela esateko, ez dakit, baina Japoniarekin zerikusia duen gastronomia. Eta sushia eta egiten zuetxean? Bai. Gainera uda honetan Japonian egon gara, eta orduan, orain motivazio handiagoarekin sukaldatzeko. Badaukago plana ospatzeko, zuke sushia prestatu, gu joango gara, batzu fandangoa, bestek igerik eta artistikoa. Finalera iriste basarin bandeja bat sushi, bai, Ongietorri, Jose Marita Peru, zelan zauzi, Ondo, urduri. Aportxu bet, ondo. Induto pentsatu, zer mozadete? Ondo. Betiko lagunek, Peru, zarie. Bai, ez? Hori ere ondo pentsatuta, oso toba, ez da? Bai. Ezautu ginen gaztetan, saskibaloian elkarrekin jolastu benula, eta gero, ez dakit, laguna eseitu dugu izaten. Aitak lagun minak izan dako dira. Oso ondo? Taxista zabiltz, Jose Mari? Bai. Esan doztie Donostiko familia honen ataikue dala zuri, Eskubiñazko etxien, eta bestak beste.
Bakizu, Antxon, finale iristen badien, Zer? zutani reala ikusten jungo garana? Nola tama? Ba, txurdinek konbiatuko gaitxulako. Txurdinek? Bai. Laguna dakat, laguna dakat. Eta nor da txurdin, ba? Ba, maskota. Realeko maskota badakit, baina Bai. zelotura dago edo... Ba, konta berak? Laguna dakat. Laguna? Bai. Bai, tarteka sartu zera barruen. Ez. Bale, barruen ez da binor. Bera da, klaro. Claro. Klaro! Txalo bero bat! Klaro! Klaro! Laguna da. Tia, pasaitut 10 segundo oso txarrak, Laguna Nik pentsatut mutila hau ez dago ondo edo, ez? Gu ez gaude ondo! Claro. Beraz zuzen dabil, bale, txurdin... Ume, haurtxo, txurdin da, txurdin, eta listo. Jode, festu basura zu. Peru zu ondo edo? Ni bai. Bale. Zetan zabiltz, orain, Peru, lanian, ikasketak eta gindaia? Bai, ikerketa iteet, Donostiko fundazio txiki batian, eta gizarte politiken arloan, aitzere. Bai. Oso ondo, sukaldari kontuetan gaizkari galdetu diegu, bai, Peru behortxe, ez da? Sukaldari kontuetan da ondo, edo zer? Naiz iristen bere refinazio maiorta, baina gustatzen zait soziadian launekin hola nire finito egitea eta. Hori ere oso itezgarria, esan dut. Sushia bezala, soziadeko kontuak. Bietatik behar da. Zorte hon mutileko ongietarri. Eskerrik asko. Bietatik behar da eta behar da zakua. Ondo betea daukagu. Erne, gaur miluzen jokoan, 11.000 bederatzireun eta 50 euro! Iepa! Eta marka gauzen ari gara ilaski, gaur saio sarrerako txaloak uste dut izan direla historiako luzenak. Txian nabaritu zuie txalue kalitatezkoek dakuzela. Iraleko gure lagunak gau bazuek, ongietorri! Irale hartatu goizkoatik! Zora garri! Publikoare alde haukagu. Josemari Peru, 3. bikotea zuena, aukeratu. Lehenbiziko erroman eta zertan hasiko gara. Ikusi makusi, potokumeak, tribuaren berbak. Tribuaren berbekin. Tribuaren berbak zuentzat, Maialen eta Iratirentzat. Potokumeak. Potokumeak, bertxotan jarri orduan, Maite Gaizka, zinbestean ikusi makusi. Primeran, Maialen eta Irati zuekin hasita beraz, potokumeak, bertxotan jarriko zaituzte unoski, esaldien azken hitzak eta baina faltako dira, zuek osatu behar, eta txirritatxo horra dira, jota zu, bertxoak idatzi eta idatzi, ametsak ere baditu ordea, txirritatxok, eta honako bertxoan kontatu digu zer egingo lukeen berak, miluzeko zakua irabaziko. Zando. Hori jakin da beraz, Maialen eta Irati, hortxe zuen aukerak zuen hitzak, eta esgaitezen, Kariberaino joan, Ginateke. Tanga txiki bat, Jantzitan. furgo batekin munduan, Galdo. behar guztiak, Utzitan. jatetxe honak gustuz, Dastatu. gozatuz la dolce, Bitan. gustura biziko Ginateke. zakua. Irabazitan. No. Ondo. Poto bat. Ondo, adizabiltzie. Ba, Erne. Dolce Vita, miluzen eta daukagu. Pototxu bet Maialen Irati, baina ikusi egingo dugu ez dauka itxura txarrik, bertsoak. Ia zertatu dan? Ei, bakatz bakarra, azierako gaitezke izan dolako. Ondo! Hirurogeita hamar puntu dikotean, zara gari. 70 soziak matuta, okazuek. Maite da Gaizka. Ikusi makusi. Gaizka bazara hona kartakaz? Bai, gustatzen zait. Zazpiter dira itxan badun? Zoragarri. Ondo. Bai. Musean ere bai? Musean ere, baina azpaldi, Maite hobea musean. Bueno. Gezurra esaten izan gara trebea, ez dakit. Ba, zorroztu begiak, batetik 8 aukerak. 6 urrea, zaldun ezpata, 4 bastoia, 2 kopa, errege bastoa, bateko ezpata, txota kopa, 3 urrea. Bateko ezpata, Maite. 6. Txota kopa. 7. 4 bastoia. 4. Errege bastoia. 5. 3 urrea, Gaizka. 8. Zaldun ezpata. 1. 2 kopa, Maite. 4. 6 urrea.
Bat. Bateko espata. 6. Txota kopa. 7. Lauko bastoia. 5. Errege bastoia. Gaizka. 8. Hiruko urrea. Maite. 8. Zaldun espata. Jobar. 2. Biko kopa. 7. Jarratu naiz. Seiko urrea, gaizka. Bat. Bateko espata. Maite gaizka, eta maite gala irazi du. Zaila, Galdu naiz, bai. Galdu naiz zeharo. Probaren zailtasunetako bat. Uste dut ezkit karta galere, Urreak eta erreparatu duzu? Oso bereziak, gero erakutsiko izuzut. Merezi du, horrelako baraja batzuk banatuko ditugu. Benetan, 10 puntu, ikote, oso ondo? Bueno, oso ondo. Claro. Ni. Bai, agertu da hor ere. Hor ere agertu gara, ze ondo. Josemari Peru, esan duzu, elkartean eta bazkaritxo batzuk egin. Mariskadak, tarteka, itxaskiak eta... Nahi baino gutxio, kastia lako. Bueno, ea puntu pila lortuta mariska egiteko moduan garen, tribuaren berbetan, kostaldeko sukaldaritzan murgilduko bai gara. Ados, bikote? Ados. Erne ba, hauetxek berbak, eta denbora, bogabantea, omarda. Josemari. Abakandoa. Zondo, langosta. Otarraina. Salmoia. Izokina. Rodabailoa, turbota. Erreboioa. Bikain. Atun zuria. Egaluzea. Rapea. Zapoa. Merlana. Liba. Eta perloi gorria. Arrain gorria. Hau. Eta sugaldaria bestea, omen? Bai. Aukerarik ez dugu, eman? Ondo, berak atzapurbet, hori zue, errebarik, 1 puntu hau pasue. Zara, ikote. Bikain. Afalduzu? Afaldu bai, baina hauek aipatutakoan sai hori etorri zaigu. Arraintxu bet, bai. Despistatzeko edo entretenitzeko imintzio batzuk. Maialen eta Irati prest? Oso ondo, Maite eta Gaizka beste aldean hartu lekua. Eta elkarlan ona ikusten dugun. Hortxe 3 kontzeptuak. Bikote, denbora. Odeia. Urtantak. Txikia. Euria. Putzua. Putzua. Zer da hori? Odeia. Ez da odeia? Odeitxoa. Nondik egin dua? Odeitxo. Lurretik, lurriña. Lurriña. Ez. Usaina. Usaina, aroma. Zer da? Usaina. Lurriña, ez. Ez? Usaina, zer Zer da hori? Bigarrena? Bigarren. Olatua, itxasoa. Itxasontzia, txalupa. Itxasontzian. Arrantza egin, ankla, aingura bota. Oso ondo. Bai. Hirugarrena, bien artean hau. Zaldi lasterketa. Ez. Txirrindula. Turra, txirrindularitza. Zer da konkretuki? Giroa. Ez. Meta. Bizikleta, Baina zuek elkarren artean ere... Korrika ari zarete? Hori ba. Korrika. Leia. Txirrindula da? Bai. Aerobik. Pilates. Spinning. Hori. Eta zer dira? Irakaslea eta ikaslea. Spinningen. Oso ondo. Bat falta. Venga, odeia. Odeia ez da. Bueno, spinninga egin dugu. Eguzki lore bat. Lorea, lurretik lorea aromaduna hori zen. Eguzkia falta igual. Hori nion, spinningan nien naiz joan, baina parez pare izaten dira, ez da? Elkarri begira edo, aginduak emateko, ez? Ez. Klaseren arabera, ondo ari zineten, ni isilik. Bai. Oso ondo. Bai, kirolari zutxua zara. Bai. Eske 40 gatzagonik bizara. Hombre, oso garantitxo. 40 puntu, biak lotuta oso. Orain ja, entrenamentu funtzionalak eta... Bueno, bai, jozu, kirola. Mantenimentua, hemendik aurrera, ez da? Mantenimentua ez, ondo. Maite Gaizka, igerik eta tokatuko balitza digez. Polita litzateke. Hartu lekua beraz, Josemari eta Peru bestaldean. Bigarren erronda, 3ko baten bila, apazuek, denbora. Bokata. Apa Gaizka. Janaria. Bai? Bai, oso ondo. Ontxua. Ez. Baratza. Bai, zer da? Azanaioa. Bai. Oso ondo. Biziklet. Bigarna. Trizikloa. Ez. Ea, zer da, hori? Bai. Belarra. Bai, oso ondo. Korta zespeda o... Zertan ari da. Belarra mozten. Bai. Bai. Denbora dago, Malabarea, malabarista. Zirkoa. Zirkoa, malabarista eta mimoa. Eta? Paiasua. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Egiten ondo, Egiten ondo, asmatzen ondo.
Biak ere, eh? Bai. Laukotena. Bale, venga, iruroina, zuentzat dagoa, danak asmatuta. Txomari, zirkoan lan egin behar izatera, zertan, gustora? Ez dakit, nik uste armaietan hobeto ngon nintzala. Bai? Bai. Jendea eseri arazten. Bai. Eta Peru? Ni tigreekin. Tigreekin, Baina bertan, ni tigretako bat izaten, segulakoa. Hartu lekua, mesedez. Maialen eta irati bestaldean. Hirugarren erronda. Tigre eta armaietako ardura duna leku hartzen. Bizkor bikote, bozen, demora. Kusi? Dantzan, itxasoa, igeri, Zu, zea, zortzi. Zer da? Zer da? zortzi? Zortzi. Zortzi zer? Bikote? Jana. Ai, ama. Argi dago? Ez egin. Zer egin duzu, Zortzi, dantza. Bigarna. Bigarna. Peru oso ondo, Baloia botatzen, toke egiten. Ez. Zapatak, futboleko zapatak. Eski, patinatzaia. Zer dira? Patinak. Patinak, oso ondo. Ea bien artean. Vale, animali bat. Itxasoko animali bat. Ai, esto... Zer? Hori? Bai? Bai? Astralurtarrak ez... Buceadorea. Ez, gora. Hortxe dagoa, bikote? No, gora juten dianak espazioa. Astronauta? Non? Astronauta espazioan? Espazioan, unibertsoan, espazioan. Ondo, lapsus horiek. Bai, kasu honetan alde batean lanak fina egin dira, bestean... Lehenbizikoa urazpian eta zortzi... Olagarroa. Eta gero astrolurtarretara joan gara. Haulan, zertzuti horrik espazio bat dien astronautak eta zelanta hori planeti elaugarren agorria arte. Denbora galdu arte, lastima. Bakarrerekin ganetuko gara, baina ikusteko zezan. Polita, bai. Oraina kondo. Animo. Eta eroglifikoen txandorain, eroglifiko txubatzuk zuentzat prest. Maialen irati. Ondo, lapsusei aurre egiteko gaude, hemen. Erne orain, Ba, lehenengo eroglifikoa, prest daukagu, denpora. Etzaitez aserretu. Txan. Bai? Txan, zen. Txan. Txan. Segi? Txan. Bai? Txan, zen. Txan zetan. Ez zaitez azarratu. Txan. Txan. Txan zen, bikan. Gero, txan magoa daukagu berriro, baina ene hori kentzen diegu. Txa, geratzen da orduen. Txan, txa, eta zen dago txa hori. Txan, txa zen. Zazarratu? Ondo. Niri txan zetan pizkadere gustatu zaite. Zeritzara, txan zetan? Mi gente! Hey! Txanza! Bigarren eroglifikoa, denpara. Gozoki bat daukat. Zaldi bat. Zera, jinete bat. Bale, eta ze esango luke? Hija! Haupa? Ez, zesan, zaldia gobernatzeko. Euskal Herrian. Zaldia gobernatu behar dugu. Zaldi bat daukat. Ia. So, zaldiari gobernatzeko. Eta beran dau, berak udaletxean, plazan. Soberan. Anaritu ginen, bai. San Juanetako gau baten on ginen. Gau magikoa, Bueno, ez horrela badirudi, esan dut, lanean anaritu ginen, eta gero ardo bat eta etxera, Zu bakarra izan zen plazakoa, Berroita bat puntu! Txantxazen! Hori, txantzetan! San Juana beti da magikoa, alegia. Maite eta Gaizka, eroglifikoa behar ditugu, puntutxu batzu behar ditugu. Bai, ezta? Bai. Ba, lehenengoa denpora. Igerian ez duzu zeharkatuko. Belir, belira. Ez. Ia, hasi irakurtzen. A, berdea. A, baderantzuna ezati. Belar da, bilar. Zer da? Belarra. Zer nahi dugu, Jakin? Atlantikoa. Ez. Belarra ez? Belarra zer tanta. Bai. Tinta. Bai. Belarrean intza ikusten dugu, eta intza hori nahi genuen. Orduen, A intzara doa. A intzara, eta A hori igaitxik aldatu, A intzira. Bai.
Intza behar genuen lanean azteko. Jesus. Bigarrena bai, Bigarrena, denpora. Izotza zegoen. Blas, den, ez? Blas, epi. R, bada erantzuna ez epi? Asi, segi? R, blas, den. Epi, blas, den. Ez. Blas. Ez da blas? Epi. Bai. Epi, den. Errepidean. Bai! Azarratuko nahi irakasliek zari, Euskal Herriko miak zuen eskutan dauz, eta epitablas ezpadak izbien nortzutien. Baina egin dituztu orden ez aldatu ez, Hori da. Horrena epi, gero blas. Bai, epi da. Erogli oso gaizo hor. R eta epi ikusten dugu dean. Orduen, errepidean. Bale, zeo zer. Zeo zer. Bale. Kaixo maite, kaixo maite. Bai. Berrogeita mar puntu, txau. Jose Marita Peru zer, komentatzen jokaldiak, ez da, wow, zer da hau, nore etorri gara. Orain. Zemuz, beldurtuta apurtxuet? Bai. Bueno. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Iesi joan da. Italia, Ia? Alpeak. Ez, hasi irakurtzen. Bai? Tiber. Tiberra. Zer da? Zerreka, ibaia. Bai? Zerreka, Peru? Tiber. Ez? Ez. Po, ez, rodano. Bai? Apoa. Bai? Apoa? Apoi, baia, behar genuen hori da markatuta daukaguna, eta apoa, bale? Jode, Peru, ze bidaia emozionala, Ez dakit, hasta gero asmatu, sentimendu asko. Dejo dizuela. Bigarren eroglifikoa denpora. Eskaitu pasatzen uzten. Gu? Guardiak. Bale, oso ondo! Askotan agertzen zaigu gu, zein hori, eta kasu honetan ardiburuekin, gu, ardiak. Oso ondo, guardiak. Entrenauta etorri gara, Bueno, berezkoa da, talentua, noski. Mundu bikote, zondo! Oso ondo! Zoragarri! Eta talentua jaski, talentua behar da horrelakoak jasoteko. Naia Perez miluzeak autobusa hartu baitu, eta gertatu zaio, gertatak izuken gauzarik okerrena, esaldi bat ikustea amaitu gabe. Niri, barrenak nazte izidorrek, ikus daiteke gazteleraz, plataforma en funcionamiento, euskaraz dio, plataforma mugitzen ari... Zer! Nik egin ditut bueltak horrela autobusean, ez gertatzen ari da! Eskerrik asko naia, beho deizula, ari da! Utxune existentzialoa dia, eta... Entzuten duzu, Erne? Miluzeko eskuaren deiadarra! Bizi! Bizi! Hor! Irikak, Ez ziru, baina, atera dio, itxasontziek egite duten, soinu hori, Una. Maialen, irati, deiadarra entzun da? Lasaio. Komo ginen deiadarra ere entzun duzuen? Espero. Ea lortze ditugun ba, lehenbiziko eskua. Ze motatako kondairak dituzu guztoko? Ea ba. Lurra, bakizu planeta hori, estralurtarrak, eta lur planetaren lurrazalaren euneko zenbat da ura. 70, 80, 90 edo 89. 70. Berto. Ondo. R. Ura da gu gara. Bai. Hala esaten da, noski. Ure da altxorra handizena. R agertu da eta ze bokal. Askatuko duzue. Ba, eskatu eta askatu, oso ondo. Hori ba, aurrera. Nola du izena Akelarreren kantu honek? Gerizartean ameslari ginela elkar maitatze jokoa. Segulakoa. Zure ondoan, maiteak erizpean, zure altzoan edo maitaleak. Maitea gerizpean. Erizpean, haze irudia. Rebotea. Zure altzoan,
Jose Marita Peru. Maitaleak. Publikue, hasieratik, Akelarre, zure ondoan. Bokalik ez beraz, aurrera, Maialen eta Irati. Urdinaz gain, ze kolore dago errepikatua Googleen logoan. Gorria, berdea, laranja edo horia. Nikote? Horia? Errotea. Gorria. Osondo. Ondo. Ka batzuk eta ze bokal? E. Eta askatzeko aukera, zer motatako kondairak dituzu gustuko? Ala dio galderak. Saiatu? Ezkara saiatuko? Aurrera ba, Maialen Irati. Zein da, entzun dugun taldearen izena? The Who, Traffic, The Kinks edo Led Zeppelin. Led Zeppelin. Errotea? The Who? CSI idanati ez The Who. Hau CSI New York. Ni superfana nahi CSI idanana. Da Miami eta Las Vegas. Who are you? Tun, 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 tun. Bokala? Bikote? Nahi dugu. Askatuko dugu. Bai. Probatu? Ea ba? Urrutiko lurraldetan gertatutako istorioak. Zuzen alda? Gertatutako istorioak zan horritzen hortzioak. Ondo? Maite eta gaizka komodin bat eskuratu duzu, Era bigarren eskua beste buena eutxi. Hobe duzu nirekin. Ongi moldatu. Beraz, hori dio. Gure bigarren eskua. Eta aparte eskua, ez hori da eskua. Ados. Eta gustatu zait. Bai, ezta? Bai. Maite eta gaizka, lehenengo galdera, lehenengo erronda. Ze koloretakoa zen 2024ko Marijaiaren blusa gogoratzen zoie? Arrosa, gorria, urdina, morea. Morea. Jose Mari Peru. Arrosa. Maialen Irati. Gorria? Auton urdinez. Lastima. R batzuk, Marijai ere R egin zuten eta. Ez ari bilazten nagusian dela? Antxon bakarrik ibilira edo zer? Nik genuen gogoan kolorea egia zan. Eta ibili naiz, Beste kolore batzuk. Bigarren erronda, entzun. Norena da entzun dugun kantua. Selekta kolektiboa, Monsieur Le Crep, Esnebeltza Despartins. Venga, esan. Esnebeltza. Toma. Txaloak ere bai, publikoa. Publikoa zoratu. Bokala? A. Hortxe ba. Urrengo erronda, hirugarrena izango da. Eta nola du izena espezia honek? Intxaur motarda, intxaur saltxa, intxaur zikutua, intxaur muskatua. Aizka moko fina. Gazteleraz nuez moskada, euskeraz pentsatzen dut intxaur muskatua. Azalpenare eman duta. Oso ondo. Zalea zara, Aizka? Gustoko duzu? Bai, baina oso gutxi erabili behar da, ze toksikoa da, Bai, Niri gainera, porte xamarra, kroketekin eta gehitxo. Eta aurrekuen bizkotxuri bota da. Gutxi, tamainan. Bokalak ere tamainan. Bueno, bat orain. Bokala, Hobe duzu nirekin ongi moldatu beraz. Beste ronda bat? Bai. Entzun ondo. Etorria. Berriro. Adi, Norra entzun dugu kantuan Mick Jaggerrekin batera. Norra izan da James Brown, David Bowie, Bryan Adams, Paul McCartney. Esan. David Bowie. Oh, yeah. Bukoa fin, belarri ere bai, zondo. Eta beste bokal bat, Alizaret eta hor. Askatzelanetan. Beste bokal bat, I.
Hortxe mordo bat. Azkatuko duzuen? Bai. Emaidazu berriro ongi etorria gelditzeko natorreta. Emaidazu berriro ongi etorria gelditzeko natorreta. Ez nire zaren kantua, osondo. Bigarren komoinari ongi etorria eman da. Jose Marik eta Peruk ere bazekiten. Bai. Erronda zai, bueno, hau zuena da. Hirugarren eskua, ekin. Zure buruarekin ongi sentitzeko. Zenbat iraun dezake gehienez, paperezko hegazkin baten hegaldiak. 28 segundo, 28 minutu, ordu eta 8 minutu, edo 2 ordu eta 8 minutu. 28 segundo. Nahikoa da, Ota 8 segundos? Bai, ba. Nok neurtzen dau gehienez. 29 ezin da? Lankideok, ez daukagu horrela, froga zehatzi. R, ze bokal? Zuzena, Jose Mari, Peru. A. Eta aurrera, entzun. Segurakoa, Nola du izena bestiak, hoetxek aukerak, blame it on the sunshine, blame it on the moonlight, blame it on the good times, edo blame it on the boogie. Blame it on the sunshine. Blame it on the sunshine. Blame it on the moonlight. Blame it on the Sunshine, moonlight. Blame it on the... Boogie. Good times and the boogie. Blame it on the boogie. Bai. Vale. Eta bokala? Horrenik ez gara saiatuko edo. Ia. Bueno, Jose Mari eta Peru. Aurrera. Zein bi kolore nagusi ditu eluiar iztegi mitikoak? Urdina eta zuria, berdea eta urdina, arroxa eta berdea, urdina eta arroxa. Urdina eta arroxa. Arroxa eta berdea. Bai? No. Maiteot liburu hau. Ba. Benetan, Eta Googleen ere zenbatetan kontsultak. Bai, benilla, Ezinbestekoa. oza, izteidea. Paperean, ezta? Ze bokal, neskak? O. Zure buruarekin ongi sentitzeko, zer? Barre? Eske ez teo asmatzen, Bueno, ba, Jose Mari eta Peru. Nola jarraitzen du kantuak? Uzapala kostantzean, utz bat badut bihotzean, Zatoz maitea gure etxera. Zaplazekoak gozon barani arani, eman diogu. Afaltzera familian, jostatzera arratxean, gozatzera gure artean, maitatzera gozamenean. Gozatzera gure artean. Ze fantasia, Jose Mari danok. Bai, ezta? Maitatzera gozamenean. Maitatzera gozamenean. Hoi, barrik deute. Afaltzera familian. Maite gaizka? Afaltzera familian. Jostatzera arratxean. Katamalo. Jostatzera arratxean. Hori behar genuen? Bokalik ez beraz? Egongo die batzuk momentu honetan, alkar maitatzen. Batzuk egongo die jostatzen ere bai. Jostatzen. Denetik. Danatik. Eta Jose Mari eta Peru pixka bat urduri. Azken erronda da. Ja ba. Asmatu hau, komodina jokoan. Ze konpainiatako logoa da argazkikoa. Euskom, Komunikat, Izarkom, Telerri. Izarkom. Horantxe egin berri naiz, egira. Bai? Telerri ere guzau zaitea, lere gaina. L eta bokala. Jose Mari Peru, azken aukera da, eta bokala, ze bokal nahi zuie? I. Eta honekin, zure buruarekin ongi sentitzeko. Bai, eutxi borroka bakarrari izatera heltzeko zarena zarelako. Eta bestia? Eutxi borroka bakarrari. Hola! Izatera heltzeko zarena zarelako. Utxez bakar bat gehiago. Eutxiko moinari oso ondo bikote. Ondo, lehiakide kantarinak ditugu, oso ondo? Eta fina. Batzuk, komodinekin beste batzuk ez. Markagailua, Kadi, 230. Maialen irati, komodinik ez. 302 komodin. Maite bera gaizkak. Jose Mari Peru, 340 eta komodina.
Erronda zuzena, 11 aukera, 8 zuzenak, 3 okerrak, erantzun okerrik ez emon errondatik kanpo. Geratzeko arriskua dago eta Maialen Irati zeu ikasi, eta eleberrietan oinarritutako ikus-entzunezkoak dira. Harry Potter, Ture Detektibea, Outlander, Game of Thrones, Breaking Bad, Sherlock, irabazi arte, Normal People, Matilda, Beti Mugan, Soinu Jolearen semea. Harry Potter. J.K. Rowling idazleak idatzitako liburu bilduman oinarritua. Ture Detektibea. Arretxeren lanetan oinarrituta. Jose Mari Peru. Sherlock. Arthur Conan Doyle idazlearen kontakizunak hemen. Azkena, Carmen Barcegaz, namoreta Sherlock. Maialen Irati. Game of Thrones. George R.R. Martinen eleberritan oinarrituta. Soinu Jolearen semea. Atxaga, noski. Ederra, liburue, pelikuli, antzeslana. Jose Mari Peru. Matilda. Roald Dahlen izen bereko liburuan oinarritua bai. Musikal bat be, bai. Oso, Bada, bai? Bai, eta oso arrakastatxue. Maialen Irati. Normal People. Sally Rooney idazleak egindako lanean oinarrituta. Azken zuzena, Maite Gaizka, bi komodin. Komodina, bai. Noski. Baitakigu. Outlanderri esker, 150 puntu Maite eta Gaizka. Ba, Ondo. Maite eta Gaizka zeuek erantzuten hasi, bigarren errondan murgilduko gara, Ameriketatik datoz. Tomatea, kalabaza, kakauetea, patata, pistatxoa, kakaoa, artoa, kafea, azukrea, vanilla, aguakatea. Tomatea. 16. mendean iritsi zen Mexikotik Iberiar penintsulara, ondo? Jose Mari eta Peru? Patata. Ego Amerikan du jatorria bai. Hau dakigu danok. Noski. Kolon eta patata. Kakaoa. Ameriketako eskualde tropikalekoa. Bale, pentsatu ondo Ameriketatik, zer? Aguakatea. Mexiko erdialdetik, aresti asko. Jose Mari Peru? Artoa. Erdialdeko Ameriketan landatu zen lehen aldiz, bai. Maialen Irati, pentsatu? Zer antzungo dugu? Kafea. Kafea Afrikatik dator ba. Maite eta Gaizka? Venga. Kakauetea. Andeetatik bai, zuzen. Memorireko na, Jose Mari Peru? Komodina. Komodina? Ez dut errondatik kanpo geratu nahi. Erabili dugu, vanilla. Vanilla. Mexikokoa, eta? Maite eta Gaizka? Komodina berriro. Komodina berriro. Hasi berri aukera eman da. Kalabazak beste 150 puntu ekarri dizigu. Jose Mari eta Peru, 3. erronda. Sare barik danak, ia zertatzen den. Azalera handiena duten 15 herrialde Europarren artean daude. Adidanok, Europan herrialdeak eta handiak behar ditugu. Errusia, Portugal, Frantzia, Montenegro, Ukraina, Hungaria, Suedia, Alemania, Finlandia, Norvegia, Polonia. Azalera handiena duten 15 herrialde Europarren artean zein? Jose Mari Peru? Ukraina. Ukraina? 603.500 kilometro karratu. Maialen Irati? Alemania. 347.000 kilometro karratu. Maite Gaizka? Errusia. 17 milioitik gora kilometro garratu, pentsa. Handiena, ez da Bai. munduko handiena taiko, Jose Mari Peru? Finlandia. 328.000 bai. Frantzia. 643.000 honek. Maite eta Gaizka? Polonia. 312.000 kilometro karratu inguru. Jose Mari Peru? Suedia. 450.000 Maialen eta Irati? Norvegia.
Zuzena da, 150 puntu Maialen eta Iratirentzat. Hau da, hau! Eta aurrera egiten lortu dut 380, Maialen eta Iratik, erabaki errazten taula, 600 Maite eta Gaizka, Jose Mari Peru 340, jukitu dugu. Jose Mari eta Peru, iritsi berrien ajeak dira. Komoina izan, nola erabili, eta alere, hortxe, bigarren faseko atarian geratu gara. Ze Jose Mari, ze hau zapore geratu zaigu? Bueno, penakin, lehenengo egunan goazelako, baina oso guztua. Lanak oso fina egin dituzu, Peru? Bai. Bai, ez da? Pena horixe, zorte pixka bat estrategiatik ere falta izan dugula, baina hori ba. Zuek oso ondo, oso fin. Txikitako lagunak izan etorri zarete, ala jarraitzen duzu, Bai, ez da? Kurrengo topak eta elkartean hau bikote, eskerrik asko! Hau! Azken segundor arte larri. Eta Maialen, Irati aurrera egitea lortu? Bai, kostala. Baina, uste denun kanpoa, Izango da kaso lehen hitzartu dugulako, ez da, finalera iritsi ez gero fandangotxo bat eta dantzatuko zen utela. Hor zeo zein dezu egu fandango gogoz, ez dakigu, edo miluzeko espirituren bat agertote den. Maite Gaizka zuek aixe. Bueno, hasi eran ez dela. Bai, hori da. Ikusi makusi... Nondira, kontua, pentsa, arrezkero. Bitaula ere osatu, eta puntu zaixe. Esan bezala, Maialen Irati beraz erantzuten zuek lehenak. Bi bikotek hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Gorbeako parkean zerbus elafus bat ikusi baduzu, ze animalia ikusi duzu? Oreina. Sondo. Nola deitzen zaio hirietan marra urdinez markaturik dagoen ordainketa eremuari? Eremu urdina. Otatao. Zein urtetan erori zen, Berlingo harresia? 1989. Sondo. Ze herrialdetan daude Ankorreko tenpluak? Tailandia. Kambodian, pilota aturri ibaira erori bat zaizu, ze itxasotan amaituko du? Kantauri. Bai. Ze 3 kolore ditu Maliko banderak? Berdea, horia eta gorria. Bikain. Zein koloretako hilea du aldizkariko Xabiertxo pertsonaiak? Beltza. Hile horia da. Zenbat bokal ditu saguzar hitzak? 5. 3. Ze hiriburutan dago Luis Villasante parkea? Paso. Donostian dago. Zenbat zintzarri dituzte guztira Iturengo 15 joaldunek? 15. 30. Zer botatzen dute ugatzek altueratik jan alizateko? Zurrak. Zurrak, osondo. Ze izkirekin adierazten da erromatarrez 500 zenbakia? D. Etxean txau bat baduzu, ze animalia duzu? Txakurra. Txakurra, osondo. Ze fenomeno meteorologiko motak hartzen du izena Azore uharteetatik? Borraska. Antizikloia. Ze lurraldetan dago Aketegi mendia? Bizkaia. Gipuzkoan, autoek gidatzeko bolantea badute, zer dute itxasontziek? Timoia. Lema, bai. Ze euskal pintxo famaturen izena du Rita Hayworth aktorearen film ospetsuenak? Hilda. Zenbat hilabetetako ernaldia du hipopotamoak? 6. 8. Zein da Brasilgo hiriburua? Brasilia. Bikain. Nola du izena Estatu Batuetako emakumezko lehen presidente gaiak? Paso. Hillary Clinton. Lapurdiko zein mendik du kremailera? Larrun. Larrun mendiak. Nola du izena Simpsondarren erdiko seme-alabak? Lisa. Zuzen. Ze herrialdetan dago Split hiria? Paso. Kroazian dago. Nola du izena All Blacks errugbi taldearen dantzak? Fandangoa! Jaka da! Maialen eta Irati, galdera bizarra harinarin bategat saiatuko gara. Bai, fandangorik aurrez, baina aurrengo miluzen egoteko txartela eskuratuta, bai? Ez da itxi, Maialen Irati, eta aurrengoen igual harinarin beharriko jokuen. Eta orain joan kale jiran? Bai, ez da, Dotore, oso fin, gaur ere aurrera egin da, Maite eta Gaizka, bigarren saioa, bigarren finala. Zago txarto? Ondo? Oso gustora. Pozik zuek, ez da? Oso pozik. Oski, aipatu baitugu gainera, Gaizka ere moko fina jari da, ze jatetxetara joango gara. Horixe? Ez da plantxarra, Maite? Ez da. Aurrekoan urrezko badera zuzen erantzun da 1000 euro irabazten dituzten. Nahi. Gaur zakua, akaso? Posible den. Posible bada. Gaur, zakuan, jokoan, 11.000 bederatziehun eta 50 euro.
abrazo. Bai, ez da? Beste publikoari esker ere. Bai. Iraleko gure lagunak, apazuek! Apa! Artazu goikoatik, osondo! 12.000 euroko sakuarekin potetxu batzuk eureri bai. Zeba ez. Bai, Bai. Txaloan! Eurentzat, etxekuentzat bebai, txaloak bakarrik ez, sariak bebai. Aplikazio berritua daukagu. Bestak beste, ez dauk ere egiaztapenak egiteko aukerak izango dituztu, Platoan bezala, etxean ere. Zuretzat zen da sari honena? Sari honena, gauero zurekin izatea hemen. Oso ondo. Hortik aurrerakoa. Niretzat kantinflori adibidez. Bai, begira. Kantinflori, Hori beharrean. Are kurek usaini hartzen da. Ona, kantinflora ona. Taperra ere oso ona, denetik dago. Maite eta gaizka. Herriko kontuetan, esate baterako, bozkatu zuen herriko alkatie aukeratzeko? Bozkatu guk, bai. Ondo, badakizu gen ordan. Bai, zuen herrikoa, bai, ez da. Bai, gurea, Bale. Maite gaizka. Adi, memoriarik eta ere egingo dugu, Adi, sorte honon, etxekuek adi, 10 urtez. Eta gehiagoz, izan dira herriko alkate. Denpora. Juan José Ibarretxe, 10 urtez edo gehiagoz, bai edo ez? Yolanda Barcina. Bai. Laurentzi Aretxabaleta. Odone Lortza. Mertxe Izpurua. Jan Aritxalar. Michel Aliotmari. Jan Grenet. Iñaki Azkuna. Manuel Romero. Regina Otaola. Egiaztatu egingo dugu, 11koak kokatu dugu, eta... Zeiakat. Yolanda Barcina, Odone Lortza, Mertxe Izpurua. Igual hiru? Ez, bakizke Iñaki Azkuna, baiiztatu. Lau akatz? Bi gaizki. Ez? Edo ez, igual hemen daude. Ez, 6 ziren osotara. 6 ziren, bai. Orduan, orain. Yolanda Barcina ez da izan 10 urtez. 10 urtez ez. Eta Mertxe Izpurua ere ez. Ziurtatzen dugu hau? Itxen. Ea orain bidiren? Venga, bai. Lau akatz. Denpora badago? Bai. Baina ez du zentzu. Egiaztapenik ez. 10 urtez eta gehiagoz izan dira herriko alkate. Ez que hola gotakoaren bat, ezagutzen ez duguna, baina izan daiteke. Michel Aliotmer. Bi agintaldi terdirekin, iristen gara. Ez dakigu. Txon, jarri jen. Jan? Bai. Venga. Eta nik Yolanda Barcina etzen izan Iruñako alkate 10 urte baino gehiago. Yolanda mugitu dugu. Mertxerekin eta eske edo bestela Ibarretxe Azkuna ez? Edo Odone Lortza. Ibarretxe ez. Venga, jolase. Mate maitea. Zaila, egin zaigu. Maite eta gaizka. Zaila erreza, zer dori. Bizitzan. Urrezko galdera, Adi. Kirurgia ikasketak dituzte bik. Medikuak. Ze ikasketak? Kirurgia ikasketak dituzte bik, denpara. Bai? Bai, Iñaki Azkuna. Eta bestea. Ez ez talde hau, ez dakit. Ose, Laurentzi Aretxabaleta. Venga. Ez dakigu. Maite gaizka. Zemuz? Zaila. Oso zaila. Batzuk ezagunak, baina 10 urte egon diren edo ez. Batzuk. Ez que egon dira politikan, baina gian ez justo alkatetzan. Klasiko batzuk badaude, baina ez dakigu. Alkatetzetan egon die. Bai, denak. Hemen ikusi behar duguna da... Horixe. Denporan, ez da? Odone Lortza esate baterako, Donostian. Bai. Hori pentsatzen dugu. Bai. Yolanda Barcina igual, Bai, agintean izan baitzen, pia markadaz. 91tik 2011 arte. Ez dakit, bueno, a ber. Iñaki Azkuna. Noragoaz? Bilbora. Bilbora. Zuzena da? Baiezko eremuan?
1989-tik 2014 arte izan baitzen bertako alkate hiltzen arte. Lau udal hauteskunde irabazita. Gure gaztara dana, Odon Elortza eta Azkuna Gaz, alkate, esate baterako. Juan Jose Ibarretxe. Ezezko eremuan, zuzena da? Lehendakari izan baino lehen Laudioko alkate izan baitzen bai, baina legealdi batez. 93-tik 97-ra. Regina Otaola, gogoratzen zarete? Ez. Regina gaixo. Ni bai, gogoratzen nahi. Lizartza. Ezezko eremuan, zuzena da? Iskamila handia eragin baitzuen. Hauteskunden ostean, Lizartzako alkate izan zen 2007-tik 2011-ra. Michel Aliot Mari, ezezko eremuan. Frantziako gobernuan eragin handia duen emakumea, Donibane Loizuneko alkate izan da, 1995-tik 2002-ra. Beste alkatetza mitiko bat, Jolanda Barzinak, zuen hirian, Justo, bai. Zalantza askorekin. 8 edo 12 ziren. Ezakigu. Zalantzak berataz gogoratzen gara. Bai. Bai, ezin ahaztu. Ezezko eremuan utzi dugu, zalantza hoiek, zuzena da ezezko eremuan, Jolanda Barzina? 12 ziren ba, 1989-tik 2011-ra izan zen Barzina alkate bai. Laurentzi Aretxabaleta berriz, 22 urtez izan zen Markina Semeingo alkate. Jean Renet, 1993-tik 2014 arte Baionako auzapeza izan zen. Manuel Romero ere, hau oker, 1995 geroztik Arangureneko alkatea baita, 30 urte betetzekoa da jardunean. Eta azken bi akatsak Mertxea Izpuru ezezkoan jarri behar. Kargo askotan ibilia bai, Usurbilgo alkate 2011-tik 15-era 4 urtez, eta Jean Aritxelar berriz, Euskaltzaindiako buru izan dakoa, Baigorriko alkate izan zen 9 urtez, hortxe mugan. Maite eta Gaizka horik ez, 250 euro eskuratu dituguta. 250 euro eskuratuta, eta badakizu zer den hemen trukaketa egitea. Orain arte lortutakoa ahaztu, eta 1000 euro eskuratu, urrezko galderari esker. Kirurgia ikasketak dituzte bik. Iñaki Azkuna. Jarri dugu, Gaizka oso seguru, erantzun zu hau. Konfidantza guztia dut, bera. Jakin duzu, medikua... Medikua zela, bai, uste dut baietz. Okeraz banago. Wyoming medikua dela badakigu, Azkuna medikua zalabe bai badakigu, zuzena da? Hala da, medikuntza eta kirurgia ikasketak burutu baitzituen Salamankan. 1000 euro irabazteko aukera, Maite eta Gaizka. Bueno, badakizu jokua nolakoa den, batzutan alde beste batzutan ez, baina hemen zoriak ere egiten du bat. Bueno, Markineko alkate mitiko bat aukeratu dugu, mediku izateko. Edo kirurgian aritzeko. Konkretuki? Opa, Laurentzi. Igual botox apurbet jarriko zidan, honepe? Maite Gaizka 1000 euro jokoan, zuzena da? Jean Renet denoen bai, Maite eta Gaizka, baina lanak oso zein egin da beste egun bat, Denera, 1200 eta